Kaixo lagunok, ongi etorri Kimu batera. Gaur barbakoen inguruan hitz egingo dugu. Uda giroa datorrenez, beroa eta lagun giroa aprobetxatzeko momentu egokiak. Ikusiko ditugunez, aukera desberdinak ditugu. Erramintak, prestatzeko aromak eta beste produktu. Eta lehenik eta behin, hemen ikusten duzuen bezala, sua prestatzeko briketeak ditugu, ikatzaren ordezkoak. Oso funtzio azkarra dutelako, erreigaiak ditugu baita ere, eta gero txirbila eta beste hainbat aukera ere baditugu. Sua prestatzeko gailu ez gain, erramintak ere baditugu, guztia ez delako arraina edo haragia, baizik eta berdura brotxetak prestatzeko aukera ere badago, gofreak, palomitak, gaztainak, saltxitxak eta beste hainbeste produktu. Ikusten duzuten bezala oso erabilgarriak dira. Eta gero baita ere, janka handia egindakoan, garbitzen lan handirik ez izateko, ondo babesteko burnia tapeteak ditugu baita ere, eta horrez gain desengrasantea eta beste hainbat produktu ere bai. Barbakoarako behar duzun guztiak Kimu baten gerturatu eta etorri ikustera. Agur!